Jende askok eta nik uste dut batez ere Gasteiztik kanpo esaten duzunean gazteiztarra eta euskalduna zarela jendeak hasi dela azterketa nik ditzen dut azterketa botaniko geologikoa, ez? Aber, landare arraro hau non, nongoa da, zehaztu zure guraso zure amonaz zure ez dakiz zer zure ez dakiz zenbat, digo, eta gara nik normalean ez ditut erantzuten, Gasteizkoa zara baita euskalduna, bai, eta Asturia ematen zuen zer dut, ez dute erantzun, jo, ez egiten zait, edo gustu txarrekoa, jo, bueno, galdetuko dizut nire orain zure ama zer den, edo zure aita, edo zure familiako gauzei buruz, ez egin behar dizut zuri, orain, jo, ez dut nahi. Eta bai egiten zaidala dagoela, olako, zea bat, jende asko Gasteiztik kanpo pensatzen duen, hemen, ba, euskararena dela gauza arraro bat, eta esaten dizut, hemen, egongo dira, goi mila euskaldun. Eta askotan, eztabaidatu egin didate, aber gazteiztarroten nintzen, eta bai, gaur egun jaz da hartatzen, baina oraindik ba oso urte gutxiko kontua da halakoak entzuten zirela, ez da. Baina askotan esan didaten gauza bada, ez? Leku askotan nungoa zara, eta nik espanuen aipatzen gurasoak etzirela gazteiztarrak, oza, gazteiztarra naiz, eta euskera ez dakizu, eta beti leku oso euskaldunetan oso arraro ikusten zuten ba, Gasteizkoa izan eta euskeraz egitea. Gero azaltzen zenienean, ba, bueno, ba, euskeni familia ez da gazte, bueno, bai, orain ulertzen dut, ez dan. Bai sentitu dut askotan leku euskaldunetan alako, bueno, Gasteiz ez dela euskalduna, ez da? Sentsazio hori edo aurre iritzi hori, ez? Jo, eta euskal, Gasteizkoa zara? Ba, eta hori lehenengo aldian da, jo, ze ondo, ze subidoia. Ba, jo, ba, gero, bigarrenean oraindik ere pixka bat, eta jan baika garrenerako, ja, eta Gasteizkoa zara, eta ze ondo egiten duzun euskaraz? Eta gogoratzen dut, garai batean, arro sentitzen nintzela. Zaten, bai. Baina gerora, oza, ideia hori joan da transformatzen, eta zaten, baina zuten toa zara. Oza, ez? Oza, juten zaren egon konturatzen ze pisu daukan, esaldi horre. Batez ere, hori esaten dalako, ez ezagutzatik, hau da. Nik hemen nire moduko euskaldun pila bat ezagutzen ditut. Gasteizen jaioak, o ni bezala, Gasteizen jaio ez, ni Gasteizko ez baina ez dakit nongoa nahi zen, orduan, ba, bueno, pila bat daude, pila bat. Eta orduan, ba, guretzat hori normala da. Hau da, nien aizurekin kalean topatzen da, euskaldun, pues jakina, euskalduna, ez dakit. Baina bai, gerora hori evoluzio hori sentitu dut, eta zaten nuen, baina noski baietz, Gasteizen euskaraz egiten dugu, eta zurea bezainoena da, eta punto, eta jazta, eta horrela da, eta bai, amorrua ematen du. Gero eta gutxeago esaten dute, uste dut gero eta normalizatuagoa dagoela, eta jendeak gero eta gehiago ulertzen duela, Gasteiz ere Euskal Herria dela, euskalduna garela. Esan daiteke igual hori ja gainditu dela, ja gutxik esatiz dute hori, baina bai, bueno, ez da inoren kulpa, baina bai, ez lehen zan duen, ba, klitxena, topikona, edo ez ezagutzea igual gehiagi realitatea, baina bai, zenbat aldiz, eta nongoa zara, eta Gasteizkoa, edo Arabarra, eta hola, bidatzea hola arrero, eta joe, ba, eta nola dakiz euskeraz, eta bai, hori askotan, eta nik uste azken hamar urteetan hori ja zorionez aldatu dela. Nik uste dut hasiera batean edo orain dela urte asko ba, igual normalagoa zen, baina orain gaur egun bueno, oso ezberdina eta oraindik ere batzutan badago aurrera iritzi hori. Osea, nik uste dut horretan bai egin behar dugula pixkat, Gasteiztarra gara eta euskaraz egiten dugu eta normala da euskaraz egitea, ez da?